¡Vecino, qué haces tú! Euskal Herritik jasotako hori atxikimendu guztiaren gatik oso pozik gaude eta aurten berriz kurtsoa tope hasiko dugu, askoz ere gehiago irekiko dugu eta beti bezain gogotsu. No, orain dela hiru lau urte auzoak ez zeukan gaztetxerik eta bakarrik karbonia zeukan eta urtean zehar ez zeuden ekimen asko eta ez zegoen ez zegoen gaztetxea eta horregatik auzoari bizia emateko horregatik okupatu genuen taldeak, tailerrak eta hola eta gero badaukagu orain proiektuan rokodromo batera ikitzea eta orain dela gutxi inauguratu genuen herri antzokia bertan zinema eta antzerkia egiten ditugula. Ibilbidea hasieratik atope hasi genuen gogo askorekin eta bueno, urte bat bete izana asko motibatu gaitu eta aste osoan zehar hainbat ekimen eta jarduera ezberdin egiten egon gara eta gaur horrela egun nagusia izanik goizan herri bulderra izan dugu, orain bazkaria izango dugu eta arratsaldean kale jira. Hasieratik hori zinema, jantokia eta palestra nahiko aktiboak izan dira eta bueno, orain liburutegia montatzen gabiltza eta beste hainbat ekimen etorriko direla eta proiektua sendotuko dutenak. Gogorrak ez den biziak izan ditugu azken hilabete hau. Espazioak defendatzeko hortzak erakutsi behar izan dizkiogu etxaiari. Baina argi eta uzten esan dezakegu zapaltzaileen aurrean belaunikatzen ez dena herria garela eta honi esker gaztetxek bizirik jarraitzen dutela. Eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur ona hurbildu zareten guztioi. Zuek gabe hau ez litzateke posible. Gora marabillas gaztetxea! Gora! Gora erotxapeako gaztetxea! Gora! Autogestioa erantu, gaztetxeak okupatu! Oh!